Arratsalde on denoi, deprodigizketan, eta bueno, aspaldian zuzeneko egiten nahi nintzen, baina ala utzita naukan, Dark Souls nire kanalean, jada, 6 zuzeneko gindan nauzken, jolasa pasatzen. Eta bueno, hau zazpiarrena pentsatet eitea. Azpaiti naugan gogoa ibiltzeko, baina ez nuen aurkitzen tarte bat ibiltzeko. Eta bueno, gaur pentsatu etze, demontre gaur euliko naiz. Gaina aldaketak egon dia, komentatzean naiz kitzutenak. Eta bueno, ekingo jau, jolasei. Ez naiz bat ere gehiago ibili, justu aurreko azkenengo zuzenean utzien untoki berdinan zeitzet. Hori behi, aktualizazio garrantzitsua sartu zeben Dark Souls begirako. Eta izan zen... esango bet. Armeen iraunkortasuna luzatu egiten dula. Nik hori letu numentzet. Zeleno nahiko zehazan. Epa. Oso motza zan eta... zentzuik ez zaukan hain motza izatea. Eta nik irakurri etenez, on luzatu indutela. Baina ikusi beharko dugu. Eta hainbeste denbora ibili gabe onda, kontrolakoan, Eta bueno, hau da, goratzen zeate, katanakin azkenean gabien, kutsilla, nola zen? Espata? Katana, baina nola zuen izana? Katana, zimaz. Ez hemen, joe. Katana de 0 negro. Vale. Katana de 0 negro más 5. Gehi bost daukau jarreta, da, ez, igota. Eta akordatzen baseate, destresara eginen egiten pertsonaia. Hortaz, gaur gauzan begiratu, goratzen, aber non da hon... Aber, uste tamen zela. Bai. Aber, oantxe jongo ya, teleportatuko ya. Hemen toki batean akoratzen ate bat ezin genuela irikita begira jardunitzen alde batera eta bestera eta handundik irikiten zen, bai, hemen guazan. Hemen hor aurrera junta han frenteko dorre hartan. Ba, bueno, bideo baten ikusi nun, eta horra etorri zaitezke askoz lehenagotik. Bale, pentsatu zehazala. Aurkari bat zala eta zaten ditzen, ostia. Hortaz, horra juteko... Ez, amendik ez... Uste eta amendik zala. Amen inguruan zegoela toki bat. Eta horra juteko aukera emate izula. Abra aurkitzen den. Ze amen ez egona ate bat goratzen aiz. Ezin genuna... ireki. Epa, barrura. Bueno, hori, armei luzapena luzatu zioten, ze... etza normala zion luzapena. Eta nire ustez erabaki hori zea izan zen, ez? Piskat From Softwarera zea itzultzeak. Miyazaki. Miyazaki... Bloodborneko... egin... Bloodborne egintzuna da. Ja, espata honek hemen asko kentzu. Eta nire ustez hori itzaiela asko gustatuta jende asko kejatzen izan hori zentzurik itzaukala hain gutxi iraute armek. Azea jatzen diot. Bakatuta. Horra jarrituko dugu ripaken utziko jau. Bara horri naroz da. Tipo hori NPC bat da.
Eta hori, arman durabilitatea luzatu zutela uste. Pentsatuet. Ai, koño. Ez goituta beste zemen jolazetan ibiltza. Eta botea diskuratu egiten naiz. Errodatu pentsatzen akintzala The Witcherren ala delako eta ez bekin da errodatzekoan. Ah, coño, arkoa bat ez daukela. Vale. Katana. Eta. Vale, guante zar batzuk. Denbora ez da ondo salto egiten. Ai, gema de vida dauzkat. Egia, haman gema de vida erabili ditut ze pozioak ez dauzkago askota. Hortaz, hemen uste zegoela ate bat. Bale, bekin izan korrik egiteko ere, ezke karo, kontrolak baina aztuta dauzkat. Bera jetxi. Bale, ez dituzten irikitzen alde hontatik. Erabili genuen hortik juteko. Eta hemen ez zegoen gehiago zer ez? Ez. Jo, korrik egiteko emate jot ez dakizatik, mandoan. Oitura, The Witcherren ibili naiz azken aldean, The Witcher 3an eta claro. Mendik ezin zara uste? It allows undead to call out for help to one. With luck, somebody will lend you. Well, I hope that brave. Be careful out there. There's talk of Vale. Saponita ja naukan, saponita zuria. Joder. Vale, hortaz. Iriki berdan atea da, hau. Amigo. Vale. Oman ja iriki dugu. Vale, oiek ez dira. Hortu beraz aurra zeiko da. Uzut atea iriki bertzala. Eta hemen goiti jun. Hori eta atzitik garrapatu, kritikoa egiteko. Eta uste eta hemen dihun da dala. Zer gaine dago, eraztun bat oso ono dana. Eta asko komeni zaiguna hartzea. Tipa ondora katu da. Bale, bat. Jarraitzen nahiko zitzeion eta... Jode. Bale, arkero bat da honez. Baina armate xentez gehiago iraute dute. Ez que lehen hogar nahiko ridikuloa zan. Zegoen zentzurik hain gutxi irautea, arma. Uste bintzat amendik zala, Txoin, amendik hunda zerbait dauta. Bendito sea el sol.
Vale. Gigante con agujero. Buen trabajo. Uste bintzat amendik zala. Ba, zelaren 1700 harima garri euskau. Bai, hau esaz. Hau akabatu behar dugu. Pena, fraskoa gaztatu ditutela. Baina bon. Horrelako bat uste irabazi geniola. Zean, geroago. Tipo batzuen laguntzak jenda. El perseguidor. Kontu ze. Oitu gabe nago estaminakin da. Bale, hemen ona da. Tipo batekin etortzen mazea, oso horreza da katzea. Batek tankeatzen du eta besteak. Ostia. Zeiten du. Ariete hauekin gauza botatzen izkio. Joder. Berak kendu egiten dit. Baita nik ere, Ze berez, nivel ontako baino aurreratuago nahone. Estamina igo gerra daukate. Kontuatzen naiz. Eta ere baita ere demora askoan jolastu ebili eta egon da. Ba ez dain. Errezaite. Kontu zera zorrekin zegoitik etortzen dan horre. A ber. Jaiki. Faiatu ulako. Vale. Etzan zaila. Baina, karo, hemen zenbora jolaztu da onda. Ba. Anillo de filos. A ver. Energía. Aumenta el ataque físico. Hau ez litzateke eski hango, Ze eraztun duzkat, anillo de vida, vigoralizante hau zertzen. Bale, honekin polikiago apurtzen dia gauzak. Vinculación. Bueno. Eta hau ez, hau garrantzitsua da estamina askoz eskarra horrek beretzeko, hau jarri laizkeu. Eta hori, hemen berez da, batek matekin sartzen bazea. Jartzen zean. Eta honekin disparatzen diozu, eta lepo kentzen diozu bizitza. Horta zemen dihongo ea. Bale, objeto hori hemen saltatuta hartzen da. Beiratuko dugu. Zerbait da hon. Ez da zerbait. Koña hau tipo bat ez da.
Zea da. Lehenengo bozan antzekoa, zuhaitz bat. Vale. Hortaz, momentuetan amendik jauzingoet. Zemen objektu bat ikusiet. Esan hau hartzea interesatzen zait. Dran Lake. Hor behian da bizta. Espada de Dran Lake zan, ez? Vale. Hortaz, a ber. Hauxe da. Destrezakin A eskalatzen du, Lehenengoa da C eskalatzen du destrezakin, eta Dran Lakeen espatak A eskalatzen du. Gainera, kalte gehiago ingo genuke, espata honek 168 dauzka, eskatanak, bestia daukatenak, 168, eta honek 180. Pisua ordea askoz gehiago. Ja pasatuko nitzake hor. Bueno, abre jarrikoet ikusteko. Zeizateit. Zerbait eskatzen dit. Bale, indarra goeta gozt. Nizen badaukat, indarra. Hogei daukat, indarra. Bueno, bostik hau behar. Eta espadan de Drummond, capital del ejército real, espada antigua. Bale. Hortaz ikusteko espata hau. Bale. Momentu zen ondo ezin dute ibili. Baina nahiko ondo eskalatzen du bai indarrakin eta bai zeakin. Destrezakin. Bueno, lehenako espata horreko du, eta baita ere armadura oso bat, set oso bat jaso dago, ez? Dran Lake. Ostia, pixua asko giloten da, baina oso zona da. Igual indarra onditu horreko dugu. Indarra zan, ez? Estata zeaiteko. Pixu gehiago mateko. Hola, oain oso lento hau da. Endezak eguna da, espata aukendu. Eta ez dakitzen bat pixukin egon goginateke noin momentu. Vale, hor Steamekin konexioa aldu ala, baina bueno. Etxetu egin bat enporta. Jola asesoratu da. Bale, baina. Ez, ataskatu zela inda, eta zean berri zendet, taulatuen berri zendet, eta ero berri zartu. Bueno, hola pixua laro eta didaukau. Ez, kendu ingoet. 68, laro eta bat. Hau naukala usteet, bai. Eta, bueno, bazpare espatau jarrengoet, ze batzutan bale izatit eta. Ez detena behiratu da beste objetuak. Kaskoa... Ez da, Dran Lakeen aztet hartu. Igual kaskoa enun hartuko. Alon hori pila dauzkate. Dran Lake. Desente igotzen dira eta pixu askoz da igotzen. Jarren goitut guante hauek. Eta pentsatzen Dran Lake hau izan gara, bai. Honekin ordea ja pasa egiten dut. Vale. Astoratuta da biltza.
Hale, beste handi junda, potolo hura. Así que posible. Vale, hortaz, azkar. Ze posiblea beste hura goitik etortzea baina. Honekin, espata honekin egarkitan zeztale hemen dator. Kabitzen bada. Zein da, eskatu? Bi eskuta jarrikoet, ateak egitun. Ostia, eraso hau ez duten berre, pila bat, bizitza espatai pila bat kentzen dio. Egia da, asko jotzen dula, baina ostia, morda gaztatzen da espata. Bueno, orain jungo ja, ikusiko zuten esaten aintzan tokira, ez? Pasatu. Egia zan, tokiak, paisajeia eta kriston paisaia harra daukauna, Dark Souls biak. Bat baino hobeto dago alde hortatik egin da. Eta berre Dark Souls 3 anuntziatu dutenak gaur nola da? Examinar. Arranoa garbatu ditu. Enkarratu ningo da. Bera nun utzi gaitu. Apustuko Ba, dorre hoxe da, gu justustu bestaldetik, hortipo hori da onpareko atea ezin genuen iriki, eta hemen gaude. Vale. Ez da, zea bat, trampa bat. Fije humana. A ver, zer da hona hemen. Askoa mortezina. Hau ez dakit nolakoa da. Ez... hau izango da? Akaso hau da tipo horri iman bertzaiona? Bueno, probatuko dugu. Hamendik ez da zer, ez? Ez, hori tapatuta dago. Eseri ingo nahi, total, ez da izatik endo izan eseri. Fraskoak berriz betetzeko. Ostia, 19.000 dauzkau, Junberko enuke erostea ze batzuk. Nola? Gema dibide batzuk. Veramente zerbait da. Bai, kontu ze? Bera ez da iristen, así que lasai. Vale, fragmento grande de titanita. Hemen bera jun berdeu, kofreria hartzea. Ez da egiten ate hori irikita hongoan. Bai, hau irikita. Hola. Ea, bizkarra zetik ez diot harrapatan. Tengo tena da. Beira, ate hau zan. Ezin genuna ireki. Eta nireki deu. Eta beste hogera dago, han frentean justu. Eta, zeare bai. Herreroa, beraz. Gero poratuko dugu asko hau behantza da aldan, ez dakit zeuru. Zaina, goratzen bat zeate, esan nuen, nola herrero horrek zaukan, katana bat, ez?
Hortaz derrigorrez saltatu behar daukat. Da. Gezi hau dauzkat, ez dauzkat gezi normalak. Ze hau fletxa lazen hande, on xamarra dira. Vale, hemorragia egiten dute. Vale. Vale. Eta zor goian ez da zerra, ez? Eta birekikoet. Espada behitu usta honen zerra. Ez. Emanik. Bere zagotzen leheno, Bertso zarrean ikusi nun bidea. Berzio zarrekoa da. Berzio zarra. Dark Souls 2, eta da. Original of the Sin. Ego, Scholar of the Sin. Txain. Hora desartua. Eta gokak azaltzen dira, zenbait tokitan espero ez dezuna. Eta nahiko gorra dira, Vale, tamen bat eraztun bat nahi dut. Jasoko deuna. Hori, anillo serpiente plateada codiciosa. Horrekin egiten dana da. Ez dakiz kendu, Akaso hau kenduko, hau da. Se obtiene más armas de los enemigos caídos. Hau da, harima gehiago lortzen dituzu. Hau farmeatzea juteko eta oso hona da. Ze, desentez gehiago lortzen dituzu. Hortaz baina mendik hilatzen dira. Ez joa. Zein ere esaten. Vale, guazen, behituko etzea aldaun. Nola. Askoa hori jaso deuna, balio dion. Tipoari. Herreroi. Vale, uste tipoak erasoa botata gero enberdetela, zea. Bizkarratik. Hemen, oinezun goea. Ez. Ui. Bum. Ez está alerta. Flynn, I smell flame upon you. I'm Macduff the blacksmith. All I want is a little flame. So, I'm that. Bye. Right now, I see you. What a marvelous ember. You've got stones, I pray. Give me stones. Baita honekin oinengo deuna da, espada elektrika bihurtu. Eta horrekin comprar objeto. Eta uste dagoela utxigatana hau erosi beharra dago. Bai ala bai, Dark Souls batean ni honekin ibiltzen itzan. Eta da, nahiz da behin eskalatzen duen. Oso ona da, elektrika egiten badezu. Arko largo. Fletxa normalak.
Eitxan. Erosiko ditut. 10 balio du bakoitzak. Ba, 100 erosiko ditut. 1000 gastatuko fletxatan. Vale. Hortaz, hemen zer da, polvo reparación eta titanita. Imbuir arma. Imbuirrekin iten dezuna da elektrika hau bitartu, baina engotena da reparar, reforzar. Ganda honere espata... Amen. Vale, fragmento grande titanita eskatzen iskit. Eta utxigatan egiteko... Fragmento titanita... Vale... Vale... Fragmento grande titanita. Entonces, honek entzaitu 149 eta honek 142, beraz, hau gehiago hemen izait. Honek egia da esen eskalatzen dula, hori ere bai. Honek A eta E, beraz. Ez dakit. Karo, ezki hau gehi bost da eta hau gehi iru. Posible da hau mejoratzen junda gehi S jartzea. Hortaz, hobetu ingoet. Eta bueno, 160 kentzen du momentuz. Tartaren goitena da, ezpata hauken du. A ber, vale. Ezpata hauken dukoet, eta honen partez jarrikoet utxigatana. Baina, oain. Bai, pixu gehiago daukat, hortaz pixua jetxin behar naiz, nubazten honbaiten. Vale, oain daukat, 171. Ez diat asko komentzitzen. Horrela ondo. Bale, eta inbuir arma, aber ikusten adet. Bale, hortaz daude. Magiazkoa, zuzkoa, elektrikoa, iluntasuna. Hauk ez dazkitzen dian. Veneno, pozoina, mundano, encantado, básico eta hemorragia. Utxigatan hauztet elektrika, lehenengo bentzet elektrika zan, oso nahitea. Karo, behira, 160 112 jasten zaigu. Horta, zengoetena da... Zinde beste utxigatan bat erosi. Kabra puta. Itxoin. Ezpata beltzak bi nauzkan, ez? Bai, katana beltza hauek, azero negro hauek bi nauzkan. Hortaz, hau, zen dezakegu, 86 gesten da, baina elektrika daukau 46. Pozoinarek eski izlitzateko egongo, baina jolazontan askotan izaten da pozoina. Basiko ez du merezi. Pozoina asko ez du merezi izaten. Se necesitan, piedra de rayo... Piedra de veneno badaukau. Magikare badaukau. Basikare badaukau. Piedra rayo nun erosteotea. Jesus ba. Para, itzein da. Tipo, desente zoratuta dago. Ematen du. Bale, utxigatana. Hemen dago. Eba. Utxigatana. Eta hau, beste katana. Arba, proba egitea jongo da. Probatuko ditut bi katana ezberdinak. Bale, 229 kentzeu utxigatanak. Eta beltz azero negroak zenbat kentzeu. 289, bale, momentuz. Azero negroa gubeagoa. Ba, bueno, hause zan eitea, hemen. Gehiagot zoen.
Hortaz bilaituko dugu maiulara momentu baten, nahi detetazioak erosi. Arri horiek, gema de bidak, erosi, gehatzen zaiten diruakin. Etxan. Honek ez dauzka. Zeak ez? Fragmento grande eskatzen zin. You've been long. Well, Ez fragmento titanita txikia. no interest. Suit yourself. Eta honek ez, pentsatzet. I knew you'd be... Vale, honek hiru auska. Honek uste da, kanonezkana uste dela infinito auskala, fragmento titanita. Bueno, enau zeuru, Ez, ba hamar. Baina, bueno, No interest. gero reponitu egiten du. Don't abandon a poor old woman. Hauen la puta, albergago gastatzen. Normala gerosiko ditut. Hau zera, bost? Baina, hogeita hamar erosiko ditut. Bai. Berro eta hiru euskadanea, ondo? Ez naizena goratzen da tipo honekin. Tipo honek goratzen naiz, akatzen ziren bozan, armaurak ematen zizkitzula. Baina oso seguru, lehen hautik beste gauzak erosi berrenutu izkotzu. I hope you find something of Hauen dio ekisei emateai. Ze bai, la pekadora akatu genuen eta haren maskara oraindik ez diguman. Honen pixua da 4,5. Honena 7,7. Well, I do hope I see you again. Zetrero dia horiek. Venga. Honena 3,1 da. Vale. Momentu zola segituko dugu. Eta, ez dit emango diruakin. Ostia, jauzi nola iten zan? Bale. Bearer of the Venga. seek the lest this Vale, ez daukat. Bazpa ere behiratu. Lau milekin ez zain nibelezio ahal izangoten, ez 8.000. Ba, bueno, jarraituko dugu. Azkeneko tokia... Bai, hemen utzi gendun, agorratzen zeate ze... desesperatuta zeitzen un hemen. Eta ber, hau segituko dugu. Oain laguntza eskatuko dut. Txarrena da, denbora ustean inbaditu egiten ziretela. Horri nintzen, baina, bueno, goratze bat zeate ez nauken ezerre. Eta... Vale. Ez. Etxen, bat erabilikoet. Ez. Vale, humanidad restablecida. Eta ber, norbait inbokatzeko da. Inbokatzen detan, laguntzeko pixkat. Horatu hau PvP zona zela beraz, inbaditu aldi dute. Itxoin. Baina interneteko Steamekin konexioa galdugula, esan ditez, leheno? Pero... uste hori pean ditela. Zaponitan non daude. Vale.
Objektu hori ibiltzen ez baituzten. Bez ez dituzten. Hortaz egingo naiz, momentu menura aterako naiz. Eta menu, berriro sartuta. Ez da gizatik konexioa galdu du. Zerbitzarian, bai. Eta jarraitzeko maiot. Vale, baina bai. Baina ezki marka hau txikia da, eta nina etena marka handia aurkitzea. Horrez dago ez, inbokatzeko markaik. Eta horra aurrean, ez etzen mateko. Nahi, ama. Joder. Vale. Ha fracasado. Vale, 0 negro aquí, no. Objektureren noiz baita hartuko eta. Dark Souls batean zauden bota batzuk laba gainetik, laba edo zuzko gainetik osasuna askoz gutxeo jeste zitzaizula eta zeununez horrelako zerbaitekin junberko zearea. Ez dago seinaleik, o? Vale. Kakazarra, pentsaet. Ez, PvP-ako dago, borroka egiteko. Jove. Jone merko naiz, aurrea. Eta espero bidean aurkituko dela, bat. Hemen dator, hona ateratzen naiz. Lasea burruka egiteko. Vale, bat gutxio. Beste bat. Salper gurani? Goratu gezi horiek. Horietan. Zeiten zuten, gezi horiek. Hemen kontu zibili hartzea, ze gehiagik jotzen badizue, hemorragia jartzen dizue. Hori eta. Azken milean da bere inguruan biraka egiten eta iristen da momentu bat bizkarra ematen duzun. Ez da zara. Quemar incienso. Ez estibario. Vale, hemen gauza interesgarri hau da momentu. Hau dia honenak. A ver, osiko et porque parreiteko da. A ver, jarrikoet, objetua. Osapan eta aukendu ingoet.
Eta non da hori... Objektoi... Amen. Ablaztia da. Hello. Hau PvP-an bat-ematin baditzezu, eta igual... Hori eta iozu. Inbaditzen zaituzte eta iskutatuta zaude eta... Hello, troleatzeko pixkat. Bueno, utziko dure pakia. Vale, ¿ves? Este katana mata. La historia de tu que ya ve el señor de las katanas. Raga cerrada. Uf. Bueno, hor garboz opzionala este tengo, Hurrengo gara lortuko eta porkulartzea. Ja, ez da nahi. Zirkotan aztea. Vale, hor da. Txaina, gezia jarrikutut. Egun erositu taina. Kaso que ya erosio honetu. Ez que beraien gezia magikoa ja. Kurbatu egiten dia ideal. Vale, joiot. Hor golpean zuten da. Vale, horratzen da. Atea. Vale, ida. Hortaz. Bat hartuko deu. Poliki joango gara. Ez daukau presei. Marka bera, bat bera ez, Joda. Itzuriko nez behitzea markai balda honoen. Ez que launtza torko litzaidak oso ondo. Demorare pasada, jolas hau, atera zanetik. Scholar of the First ordon. Hainbeste jende zibiltzea normala da. Eta gara, koinzitu behar du tipo batek egotea hor zea jarrita, laguntzakoa, eta nire nivel ingurukoa izatea. Bi kointzientzia horiek tokatu behar dira. A ber... Bale, baina hau etortzen zan. Eta ez barruan sartuko ea. Dator. Vale. Hostia. Ospa.
Bat. Eta bi. Justu gaina, tipo bate jarri duzea, inbokatzeko. Azualia puta, orduntxe zuet biok etorri hartzen dutela. Porkulo matea, hostia. Hartuko beste gema bat. Aber, inok ez duen hartu inbokatzeko zehaura. Joder, desartu inda, me cago en la puta. Kontu ze? Eta guantelete de alon dauen armaura gainaiz, eundaka biltzen. Hemen dijo naiz, hemen dijetxi naiz. Eta tipo hau hemen diak. Ai, ze pena, jo, justu agertu danean hemen marka. Orduan txetorri behar, ze bestela bat horiak atzen honen eta launtza hori hartu egon. Baina, bueno, mateu norbait badabilela jende launtzeko asmotan. Eta zein gotena da pixka garbitzen jun eta ero itzuliko naiz. Ez dakitenan bi hau nondik agertu dian. Ba pentsatzetan goikoa izango zala? Coño. Vale, hemen da otro bat. Korre. Korrekeitean estamina gastatzen zu, así que... Piskat da rekuperatu behar dezu. Joder. Gastatu ditut. Hombre, egia esan hauek emate egiaten diruakin, bakoitzak emate egiten diruakin, ba, rentable hartatzen zait golpe bat jasotzak utxen ez. Ze gema ebida horietako bat 300 kostatzen da. Hortaz, bain, arazoz esan, bat alde harta junda. Eta hemen sortzi... Eta hemen etzen mazu menos. Eta azkar disparatzen bat... Berdin pentseu. Ole. Vale, tipo horiak kantuta. Ez dago, ez? Ai. Ba, behira jendea nola hon zai, agertu indatu desagertu momentuan. Ni bezala jendea dago zai. Vale, hor launtzeko norbe da. Vale, hor dao tipo.
Ostras, hau indezaket. Hola. Vale, boss hori egiteko jendea gortze dauzka. Vale, eskibatzen joan behar naiz. Honen disparoak. Tipo hau agertu arte. Hori hor mantendukoa. Honen geziak eskibatzen baitu. Honen lagunduko itakatzen. Beste inor ez dago. Aldiakatu ditut. Vale. Etxoen goet pixkat. Oh, bai, milagroak. Zendatzeko milagroa ezki. Ezka baina saltzen dira batzuk gaurrekoan. Bainin beharko du azkenean bosa, Vale. Ai. Etxoen horre. Ezken nahi beste batekin. Gutxinez. Vale, hauetakoa nahet, dorado bat. Zeur hauek esan nahi du esperientzia haukela monstro hauak atzen. Askotan lagundu diola jendeai. Eta horietakoa nahi dut, ze normalean nahiko onak izaten dira jende hori. Vale. Vale. Bagoazen barba. Angoratu honek fasea duzkala. Okerako fasea ala. Okerrena. Honena da, Merkurio horrek kurazioa daukala, magia dakila. Toma hostia. Bueno, garantzitsuena da nik ezin dutela akatu. Porque ni akatzen manaiz, se acabó. Ja, eren bat kendu dio. Ez que ekarri ezazu erdira. Atzea. Vale, ben zuzko ez bat dauka. Oh. Nik ez diote zerrek entzan. What? Bizitza osoa golpe bat ezkendu ditu. Gaizkin dut. Urruti homer nintzen. Eta
hor junaiz laguntzea tipoai, eta nik ez diote zer ekintzen. Eta aldiz behar, golpe batez sakatu nahu. Horra, hemen bat aurkitzen detan. Batipat zon hau azkarra oiteatik. Eta bale, ja ez nahi sartuko ara. Inbokatzen maitut bat emate mostroan pare horta iritsitakoan zen got, bere tokira, bere mundura bialikot. Eta zen got, nola da. Atajoa mostro hori saltatu ingot, opzionala hanez. Bitartez lehenengoa puleatzen jugu naiz. Bale, espadoia egin dator, beraz pentsatze tanke aldera inda eukiko bulda. What? Ikauen, baina atzetik harrapatu. Ezkean ditzen bestatzen, karo, hau falta zen. Vale. Vale, lehenengo golpea eman. Hemen lurrean ez da markait ez. Epa. Oh, ze arma hon. A ber, tipo inbokatzea lortzetan. Vale. Colin izeneko hau. Tipo erika, pentsatzen bine, tipo, ze cojones egin du hor zubizi. Zean alboa juten. Vale, Colin, urre kolorekoa. Leheno hau izta lagundu gizuten, no? Zeizue bio gaurretik. Dano batea jun behar dugu. Hoi garazo. Bale, azkeneko zuzeneko ala genuen hemen file bat egin da, eskaera hau eta eroitzen. Orain ondo eroit naiz. Karo. Ez, amendik. Ez que horko palanka puta hori izan berda. Hau ireki? Lol, coño. Ez egia, honekin itzali iten za. Eta palankaken akaso hori gesten da pixkat. Vale. Vale, koline honek ondoaki. Ja, bale, ja, atajoa badukau.
itxi. Bai hori jetxia, plataforma hori. Hemen ez da bezarra. Vale. Ja, atajoa bauko. Perfecto. Vale, tipo nahi desente aquí. Eta hoen da, berez, amendik igota. Hau hartuko et. Junda iztela. Bitartez behaiek zeiten. Behai utziko jota aurretik juten. Uste eta mendi pasatu bila. Bai. Ja, emboscada. Kontuz, ze hau dauta. Talisman monakal. Oh, beste bat. Augustus lehenakoa. Ezin dut. Mesedez, utziko. Vale, Merkuria. Hiru sartuko gea eta bi hau hirurei utziko jo borroka egiten. Me cago en la puta. Vale. Venga. Ongi etorria emateko. Vale. Bai. Dark Soulsen nola boss bat irazi. Vale, jodiot zerbait. Zein gabe. Ez zerrein gabe. Hemen ditutzen zait eskudua ibiltzea nahiko alperkako dala. Wow, kontuz. Vale, lehengo tipoa kartu. Kagada indet. Ontxarrena da. Kendu behar ebizian eta ikusi. Claro, ez que beste jende sartzean bosa ere asko zailagoa da. Joder. Baina, bueno, oina atajoa irikita dukeu, así que... Aber lortzetan, tipo bat hartu eta monstro hau saltatzea. Eo, inor gabe jungo naiz. Ba, zaiatuko naiz inor gabe juten, neu bakarri. Ez que monstro txarrena da nere uste ez toki gutxi da hola. Eta behak dauzkala
areako erasoa duzka. What? Zatik ez dago inor? Coño. ¿Se ha jetxeitelako akaso? Joder, kamera segizkizion. Bale, hortaz jetxiten ez zenbait arerio ja ez daude. Perfecto, Netzat hobeto. Vale. Hemen dator bat. Eta han ikusiet urrutian beste bat datorrela, así que... Hemen. Bi datoz. Hobeto zen. Ospa. Ospa hemendik. Ez pozio bat hartu horraukat. Zer bestea bertan izan bat. Pentsat se soldatu dutela, baina ez. Han ez dakitena borrokan gaudela, tipate zaukan magia sendatzekoa, jendea. Gauen. Eta zeatik ez du nibili. Ze batzuk oso jodido zauden, osasunaz. Karo, harima pila dauzkatan barruan, hori atxarrena. Jode, ez aiz astuna, Venga, ja, batean gehatu da. Disparatu zen. Kontuz. Radiante bat hartuko et. Hau gehiago sendatzen baitute. Jode, eski hau baino igual hobeto hau izatea. Baitxoina. Ez. Hau berez. Akaso hau izatea momentuz. Karga maxima onditu. Ba, desente gesten du, Eta hartara, beste... Ez pasatu iten naiz. 76,1. Honekin ondo mugitzen zitzen naiz. Lehenko behitu erdet, estatak merezi duten. Daukana... Bai, merezi du. Eta ondo mugitzen zaitzetaz.
gutxi baina, gezurra da. Hori zeuru. Horrez da hola. Porque ez naiz gogoratzen hortze honik. Goraino nun nahi gio. Beste bat. Meleo tipo hori. Hau. Hortaz lehenengo zeurenik hori akatu berko eta. Bai. Ahora aprotxatu lehizketena. Hau. Vale. Ez ba enteratzen daz baina nahi disparatu. Bai. Omen bai. Buruan jotzea importantea da. Zaiteko. Gehiago kentzeko. Uste beha daun tokian zerbait dagoela gero jasotzeko. Dator borganiko arriskutsua. Wow. Hemen truko bat zegoen. Zu hau edanak pizten baituzu? Me cago en la puta. Zu edanak pizten bazituzun zerbait lortzen zenuen ez goratzen? Baina goratzen ez bazala zerbait. Baina berriz hasi bertipone botan haulako. Beste tokin batetik disparatu bernean. Dagoaz, zen berriz. Zepena nire asmoa zen goiko zeain, zea piztu, hogera piztu, eta itzultzea boza egitea hor duen. Hartara, ja pasatuta daukau, aseguratuta daukau, eta ero bozan, bueno, harimage errekuperatu behar bien. Eta bestela, eta oin zeatik ez daude. Labea itzalduetelako oan ja batzuk ez daude. Bere erdiko hau ez dago. Baina hau da, adibidez. Hala, dificulta. Hostia da. Nazkatu nahu eta. Gehiago inorra ez da torrela matau. Jode. Eskar. Joditu la... Mini mate un tokian,
Lenguagatik gezi ona jarriko ditut. Lacerante, flecha hierro... Fuegos. Ez dakit zuak behaiei asko egiten dieten. Ez zuzkotokien bai gaude. Joder. Claro, eta xe, bueno. Vale, eta baina geziak aldekutuko ditut. Xurkerian pixkat, baina bueno. Vale, eta hortaz. Ez dakitena, nik disparatzen maet zuzko gezi bat zauieta ontzi horieta lertukoa. Ez, derrorez behak eman behizko golpeak. Coño. Zerbait bazan baino ez goratzen, hau dana piztutakoan lortzen zana. Que por cierto uste zehan nahon berri dugula, tipo ureak goratzen, arima batzuk eman da arma bereziak ematen zizkitzula. Uste tipoaren nahon berri dugula, ze badauketela arma berezin bat jasotzeko. Joder. Epa, zeuzioak ez. Azkenua, bezi normal bat. Hai. Jarriko dugu. Dia haue piztuta, baina ez gogoratzen. Baina lehenengo piztu ingot eta ezaten egon golpe bat neuk eman da berpizten dian. Baina nahiz aterbitzen. Lehenengo ingotena da. Hogera nahiz gogoratzen ontza. Bueno, amendik da bosea etortzen zean tokia. Bosetik horra etortzea. Hemen arriskutza da potolori etortzen dana. Gero. Ze toki txikia dau. Askatu nahu. Hortaz, geziekin egin bala izket. Azkar errobatu bat zen. Pozio bat. Nekatu inda. Vale. Arriskutsua da, ze... oso motela da, baina golpe amate maizu oso golpe fuerte amate izu.
Beste katana zero nehor bat, kolekzio osoa ingoet. Joder. Hemendik nolaz? Vale, hemen gora eta... Vale. Vale, irutzen zait hau. Zea dala, Hau ez. Ez da kofre erasotzen zuten horietakat. Oh, anillo cuarzo trueno. A ver... Vale, hau. Aumenta la defensa electricidad. Vale. Arazoa da. Ona botatzen ba naiz. Gero nundik jeste naiz. Bueno, piztu beharra daukauze. Asko abentzatu dugu. Eta behitzen eta, hemen goitiz, noa juten da? Ze naiz bateko gotzen. Coño. Ah, amigo, gogoratzen justu leno ongean. Xildua jakain gauteta. Gogoratzen leno ongean tokian, nola da? Bai, anillo serpiente hartu duen tokian, han, egin genuen behin prinsipiano, kanpaia zehain, printzesa nago ez dakitze, eta kanpai bat jotze zenun, olako enanin topila bat zauden, eta egakatut kanpai jo, eta gero zerbait gertatzen zen. Eta gero golen batzuk zaudelak, teiatu batean, da zera. Eta mahiula jongo naiz, erosiko ditut beste zea batzuk, gezi batzuk, gema de vida, eta, bueno, itzuliko naiz. Eta pasatuko eta niebla hori, aber zer daun ikustu. Bueno, hogeran deskantzatuta zea da. Errekuperatzen ditut, beraz. Egun erosiko ditut, ze 10.000 euskat eta... Hau zema euskat, oetan. Nivel bat igoko... Hale. X-ekin zea daukat, oitura. Zeiteko. Konbertsazioa pasatzeko eta... Hortaz. Hau iko dezakegu. Vitalia bai. Halko meliko litzateke emat igotzea zebeitu. Pilat igotzen da. Eta berde, pixu gehiago mateko armaura beto, hobeago bat emateko bat. Karo, destresakin igoiten zet. Guazen. Zertat horgia. Ai. Segundoten jungo ea, lehen osan dizuten tipo ana. Bestela aztu ingo, zeigu gero. Zan. Ez. Amentxe.
Eta, bueno, esan dizutena. Arbeitzea arma berrin badal dago. This is a most peculiar soul. Very unusual soul. Capucha de los solitarios. Ez. Ez, amendik zen. Komerziarri. Hortaz. Hoja doblada de Miza. Alma de perseguido. Vale, Miza aquí. Ben eskalatzen du destresan. Bueno. Ez dakiana ze iratako arma izan. Honek, indarrean. Hau, etxek komeni. Baina... Ultraspawn del perseguidor. Bale, hau ere ontxe desblokeatu zaigu zein deunean. Arranoakin ekarri duen perseguidor ure akatutakoan. Ez du marezi zein darrazkatzen duta. Baina hau erosingot ikusteko. Feeble cast one. Do you really? Non dago? Beira, hau zera. Espata farmetzen, amen. Pozoina dauka. A ver. Eba. Baina daga bada. Bale. Daga bada azken finean. Zer jarriet ez? Utxigaten amai. Bueno. Ez zu merezi jakin izan daga zala ez nuen erosiko. Ze daga azken finean. Egia kritikoak eta jotzeko oso ona diela, baina... Bueno. Jakin inberda hortako ebiltzen oso ondo mugitzen jakin beratzu ze asko gertuatu behar baitzea. Bidaiatu. Una. Berriz konexio aldo da. Bale. Tontotuta da bil gaur. Cago en la puta. Era zuzen. Tauzen hostia da. Mugimenduatik NPC-a da. Bai. Right. Coño. Amen. Ni aipa. Saata izan da. Bizkarra zintzaioa harrapatu. Hau naukan inoiz ikusita, toki dago, egia esan. Beldurra honek ematit, ondatorrenak. Zematen du espata horrekin. Man behar ditula hostiak batzu. Ufa.
Puf, eta olako beste da baina. Daukan ezpata zarreako eta eskutuako atake oso azkarra egiten du, Jode. Mierda. Enanito bada. What? Eta komboa indiate. Bate geldu eta bestea bomba gota. Bale, baina hemen zeuna ongoa. Horta zeuru nago. Katxarren hauen berriz hartu behar nahizela. Errekuperatzeko. Etxoin, Pisu hauen? Airuro eta 6, bale. Zer ez. Pasago naiz. Baditzen espektroa NPC-a da. Zeni egia goen kontu baten naiz. Internetetik konexioa galduta anima nago. Interneteko konexioa ez. Steam Dark Soulseko onlineakin konexioa galduta anima nago. Ezin du izan, zea bat. Pertsona bat. Lasai. Tipo honi nola erazatu izaiok. Zea... Zo zertako daude jarrita hauek, Zeo zertako dauden ez jarrita horiek. Vale. Enanito hau. Desente kentzen du, baina nahiko lentoa izatean da. Txarna botatzen duen bomba hori. Leno, uste desente kendu ditela, bizitza. Pentsatu atakatu naizela. Pentsate, hemen zerbait egongo zala, hauen atzean. Defensa de bobalikan. Zer ez? Ez bide horre hau da bain. Batean hau dago. Berriz tira lezagat? Ez. Kanpai hau. Jodet. Eta enbeztaldea pasarko nez, bestea. Jodezan zeuruen ez. Poliki. Vale, igo gaitezke. Coño. Vale, fletxak irukoitza botatzeitu, Ikusten unez ez da oso fuertea.
Hola, onda, eske esaten aitan zeatik ezin dio bizkarra harrapatu. Vale. Vale. Vale, hau da toki hau justu etorriena. Koño. Da nondik agertua ba? Ez da borroka erraza izango. Vale, ematen dunez. Tipo honekin borrokaiteko klabe dago urruti mantentzen ze. Bere espatak oso rangoa handia daukata. Ospa. Vale, a ver combo egiten duen berriz. Yes. Coño. Oso gorra dira, Ematen duena baino gorra dira. Esan ezin dutela ego. Hostia, kontuz. Vale, aure arkero alda. Hobeto hartatzen zait, jetxi. Vale. Beratu erdet, inzienzo bogalikon hori zertarakoan. Ze pila bat hain ez jasotzen. A ber... Ez orduan lehenago tigago. What? Man, dices. Vale. Maguntza dela ematen du. Bada espada. Eta nora geste nahi zen? Inmolazion. Magia badala ustet. Pareta behitu. Pasiotan, bai. Vale, hemen gora iritsi. Torreón de hierro. Amigo, vale. Tartazain ona itzuliko bea.
ez dakitena da. Hemendik dispatu lezketen horre. Ez da. Hale, hor da, oera. Hortaz nahi bat egin, zea, itzuli oso egin behar dut. Ez tipo honi disparatu zaioket. Headshot. Ui, eroi, illa. Ui, ez trapozuit. Zea izai dantzatzen nahi zeit. Jode. Vale. Komeni zait hemen bide aldan gehiena garbitzea. Atzetik ginen horrez, ez. Vale, apuntatu automatikoa aquí. Ba, nire geziak zaiten dute. Apuntatzen mazu zean, automatikoan, giratu egiten dira. Hortaz angulo honekin, bai, goiko. Trollolololo. Vale. Garrantzitsua tipo hori akatzea. Zer gaitik bestela asko molestatzen baitu. Hortaz. Jetxingo naiz. Atea berdet espata, seriamen tipo ate hongoa. Zeiten du honek. Vale. Bainu fresko bat ematen diola, tipoi. Udan gaudenez, egokia ez. Hortaz. Hoxe zaten ikuan. Vale. Hortaz jokatu behar dut. Altura diferentziakin. Zea errantzitzu da, jola zontan geziak eukitzea. Urrutitik pixkanaka, garbitzen juteko. Eskantzatu arte itxango bat. Zeurra. Eta pare bat gezi falta ezkio. Bat. Vale.
Egia oinak ardatu naiz. Hau zapaltzen dezuna hori gertatzen da. Kofre hartan zerbait zeuru oso ona da hola. Kakazarra. Hala ere uste ogeran deskantzatuzke hori itzaldu egiten dala. Beraz, ez dit asko preokupatzen. Handaun tipoari jo aldiot. Amendik, bai, zeurunez bai. Kontuz. Zerratu inda. Ba, igual eraztun elektrikoan erostea ez da idea txarra, Ozen gora... Elektrikoan jaztea tipo honen kontra ez da idea txarra, porque kristona ematen du. Hori puleatuta noraino etortzen dan. Zerdiko plataforma horta etortzen badak, palankai tira leizket eta akatu. Txain. Vale, guazen bera. Raro utzen zait, oberaik ez zotea. Ze bosa leste da. Hori kruzatuta izango bosa. Ah, ez. Hori kruzatuta uste dagoela hogera, bai. Eta gero dagoela bosa. Abera, erdiko plataforma hori da gesten dana. Akatu inda. Eta zengo jotena da. Antiporrei disparatuzkeo. Kakazaraz. Erdiko plataformatik ez dauka zertan pasau. Boitxoina, alboko bi horiek etxe egiten dira. Bai. Ada, momentu justuan ezkeo tipori akatu ezaket. Ah, eta honi uste zala, hemen jute manitzen hauen korrika, hor gora igo. Ez. Orduan nola zen. Zebaratzen ez plataforma horta igo zaitezkela... Ah, ez. Aztu. Ah, bale, eskaera hietatik igotze eta bai. Bale, hortaz, lehenengoa bakatuko nahi dut ingurua garbi izan. Hale, ondo pasau, udetan, baino hartzen. Bale, hortaz, kauan txarrena zen hau, zua zehola. Eskaira haietatik igozko zerbait zegoen hartzeko neko ona zana. Hale? Behiratu berdet? Antipoa dago,
Baina bat gezia botatzen dituztena egin hor ez da hola. Bale, amendik goratzen naiz. Toki berezi batean jute zala. Ez daukat ikusita PvP-ko zona dela ustet. Nolaku zehauden deskonetatuta, beraz, aldertatik lasean lezkegu. Naharitzen da nivela igo detenean destreza jarrietena. Leno 3 golpekin ez dakit akatzen ditu. Venga, beste katana. Bale, behiratu danean. Ea pareta eskututa. Balda hon. Ez. Vale. Bale, oso lentoa da, baina bizitza asko dauka. Eta batipat, arma honek matet bildurra. Harrapatzen dut. Nik espata multikolor hori nahi. Hori uste bakitela. DLC batekoa dala. Ez dakit oso ondo DLC eta nundi juten zan. Ebeiratu horkota. Ze arma jolaseko onenak iaia ana aurkitzen zian da. Bizkarra ez diotu lortzen zaitea, atake kritikoa sartzeko. Ze arsenal dauka tipo honek. Zenbat arma zauzkan? Porra, lantza, espata, bi espata, handia eta txikia, koloretakoa zan. Gero empuño amerikanoak etorri da. Jo, A ver... Bale, hemen arazoa da jestema naiz, ezin naiz itzuli. Hortaz lehengo, hogera jarrikoet, eta gero etorriko naiz. Komplikazio gabe. Horiren investigatu behar dugu. Bozain aurretik egingo dugu investigatu hori. Hartara zona guztiz esploratuta guzteko. Hemen ez dago zerre. Ese tipo en un espero. Adi. Vale. Hor zerbait dago hartzeko. Vale, bikain. Ja arma seira igo dezakegu. Hau. Zeakin nahi nintzen, baina erasotzen. Ni izango anitze hemen jarriko nuke. Eskutuko zea bat. Vale. Eta belainak esateko.
Dark Souls. Azkar. A ber, erreta hiltzen dan bat. Bai. Hori nun pentsatzen horrela zanik, pentsatzen hori zea zegozela. Epa... Bozan tokia, baina... Koño. Eta ezkerra bazparena izen aurrera joan, ze bestela atzetik ezartzen zaizu, eta... Ah, bale. Oain da, eskuina hartuta. Ustet. Joder. Hemen ezin de borrokain honen aurka. Honena erakartzea izango da. Zuta. Eta horra hemen erretzen da. Ze... Etortzeko goik ez? Txt. Akaso urrutigi, azkarri egun naizelako. Ez da zein. Joder. Pazientan ez da zara ez. Ostia. Eira ez, pero ez dezunean etorriko dela. Orduan txetortzen da. Ka honen aurka da, honena lantza bat. Berak indarra handia duka. Baina alkantze txikia. Joder. Eta txarren hau da, lurre botatzen zaitu. Fazitelako eraso. Lurren haula. Ez dela... Banakien hori gertatu duzala. Ostia. Arbea... Dukutzea eta hemen, eta eroitzen bat dagoen. Ez dio harrapat. Hortako dago, Baina, bueno, hori asmatzea... Polikiz ez dena izan hau berri zein berra izatea. Hola.
Karo, gehatu naiz bea eta zuan artean. Eta... Eskerrak... Ze gutxiatik gan, naiz, ha? Berri izan naizen... Ja, hogerara. Ze pentsatzen hasita, horko hogera hori ez badu zenun pizten, que horrek buelta handia inarazten zizula, aurreko hogeratik kriston distantzia dago, Hostia, pintxo horiek. Bale, handik ateratzen, ja. Hor denboraik ez du ematen hartzeko. Hehehe, guazen gora. Naiz eta ez dakiten oso ondo goian zer da. Bale, behiko akatua. Bale, eskaera gehiago da. Bale, uste bakitela zer da hona hemen. Ondo etorreko zaiguna. Bat hogera. Eseri ingo naiz. Eta bi importantea gaz asko ari da gastatzen. Ale, zua amaitu da. Hehe. Horra eguaz baina, horrek uzi den toki horta. Ez, lehenagotik bestea behitu erdet, bosa. Ez. Berrez noa gora. 25,000 zehar ostia jungo naiz. Haue behar ditut. Gemane bidak asko azta ditut. Eta maiulan nivel bat igo bezeket, ba, hobe. Lehenengo erosiko ditut, ez dakitzen bat erosiko ditut. Amaika euskat. Ota meretzi erosiko ditu. Nivel bat igoko deu, eta bestea guztiak gehatzen dana gezitan. Vitalidad, edo... Fuerza ez... Ez que launak aigia igotzen. Asko... Aguantere berdet, estamina gehiago izatea. Horre bakarrik igotzen du ez, energia. Bai. Hoxe duko dugu. Estamina igotzea komeni zait. Bale, bada 1800. Bo, dana fletxetan ez dugu gaztatuko. Hau 50 dauzka. Biak, bale. Eta zer ezuk ditugu... bale, hola azkarra egiten. 200 erosiko ditugu. Eta geratzen den dirboakin gema de bidak, baina handiak, onak, erosiko ditugu. Mila bali, bale. Bi, eta mendi bi. Vale. Taz... Hemen izango da, bai.
zezenan estatua horren barruan. Bueno, orain estamina pixkat gehiago daukagu. Oain gaina objetura hartu ahal izango dugu. Zehan zegoena. Baina batzera ezin gehala taula itzuli. Ze plataformako toki hartan dana jendea gongo da. Arko korto elektrizidad, boa. Arko berri haukau. Pixka gutxio jotzen du, baina elektrizitateakin jotzen du. Eta egon, eskalatuak ez ditu behiratu. Hau, DA, EB. Bueno, ez da A, baina. Oain arko honekin. Arko honekin zeiten dugu. Vale. Hemen digesten dira. Beste toki hura, beste momentu bat enen berroko dugu, ze oain ara juteko krison ibilbide zaharraen berdet eta jende asko dago. Zezenan hor barruan dago, entzia, hogera. Eta ibilbide luzea dago, eta bueno, hau ingo dugu, dala boss finala zona ontakoa. Tengo tena da, jendean laguntza eskatu. Noski. Lehenengo behiratu NPC-a igual dago. Ze NPC-akin ustez zeltasuna ez dala handitzen ziana. Ze zuzen bat eta zeagoain jende gehiagoin sartu bizitza, finala, bosana handik eta handiago izaten da. Hortaz berba. Zeagoain inorrez dago? Zea raro. Goa daukat bitzeko beste boss ura akatuta ze arma ematen, porque ze horren ze emango izu da. Arma bat emango izu beste tipo berezionek. Vale, hau, ojara el destructor hau zea da, NPC bada. Es el destructor, es el cazador. Eta, bueno, bai, horreko boss hori zindeguna akatu, behin da berriro akatzen gaituna. Horrek akatutagon horren harimakin abertze arma ematen du. Beste tipare erosita. Hortaz, honekin sartzea pixka beldurra ematit. Hase de montre. Zea data. Engotena da, dauzket elektrikoki jartzeko edo zerbait. Arma. Bai, resina de pino grada. Oscuridad. Vale. Horta zaukenduko dugu. Hemen jarrikoet. Hau. Bizitza. Vale. Oazen negurra matea. Diablo maten du. Diablo jolazekoa, Blizzarrena.
Honet truka dauka, arriskutsa da zulo hori. Bestela, hemen jarri bertzea ez botatzeko. Hale. Earki hasi gara zulotik. Bueno, hemen utziko dugu, taurrungo zuzenenkoa nengo dugu. Hori akatzea. Seguru. Esa, aber iziten deun urrungo zuzenekoa, bihar edo akaso. Bueno, hemen utziko dugu. Hau izan da, gutxienez pasadu hainbeste kostatzen nahi zitzaiten tokia. Eta ikusitu hor beste bat, kanpoian tokiare egin dugu. Eta hemen gatze zaigu toki ontatik bintzat. Boss opzionala, boss hau, akatu berra dauna, derrigorrezkoa data. Eta ero hor ikusiun eskaera bat kora, atzerako bueltako, atzera ez bueltako koskaba zegoen, eta ero Farrosen harri horietakoa sartzeko. Baina, bueno, horra jun aurretik zeuruen bertzea Farrosen harri bat daukazula. Eta, bueno, hiru gauza horiek egin da, hau pasatuko denuke, zeuruen lehenengo ingoet boss derrigorrezkoa, gero ingoet beste bossa, zela goa baitaukatura akatzeko behingoz, eta azkenik zehain. Toki Farrosen hori behitu. Eta bueno, hau izan da guztia, eskerrik asko ikusteatik, eta aurrengo kapitulan ikusiko gera. Hale, aio!